Tolosako neskek dena prest dute Euskal Ligari ekiteko. Larun batean Hernan hasiko dute denboraldi berria. Aurre denboraldiko lanak asteartean jokatutako hiruko torneoarekin amaitu dituzte. Bertan Tolosarrek Goierri Gorri eta Añorga taldeen aurka jokatu dute. Lehenengo partiduan Tolosarrek 6-0 irabazi diote Añorgari. Añorga eta Goierri Gorriren arteko partidua Goierritarrek irabazi dute 1-0. Eta azkenik Tolosa eta Goierri Gorriren arteko partidua bana amaitu da. Emaitza taldeak asteburuko partidua du begez jota. Orduan hasiko da benetako lehia Euskal Ligan. Lehengo urten, eskaz bukatu genuen, ze jende asko, ikasketagatik edo, edade txarra izatea orduan ja jende asko, usteko asmoak intzeon, eta, ikusita, beko taldetan, kalidadea hola eta gauzak ondo egiten nahi dela, aurten jende gazte desiente daukegu. Esan, zarrena 23 urte euzke eta gaztena 15 urte. Eta orduan, oso ekipo gaztea generalen, baina, veteranak ere segitze du, así que, talde politia da, nasketa politia da. Aurre denboraldiko lanak egiten ere zarete, nola joan da aurre denboraldia? Pixka komplikatu izatei ez, aurten iraileak 10 hasita denboraldia, aurre denboraldia azkar hastea abuztu hasieran, da, jende oporretan eta hau zaiela eta, pixkat eskas ibiltzea jendez, baina, azkenengo azteko nahi izan die, jendea etorri zaigu eta, pixkat justu iritsiko da hasiera, baina, pixkanaka ritmo hartzen egia eta gauzak ulertzen da ezagutzen batez. Beti helburu eta zitzeitea komplikatu izatea, ez zaigu gustatzen epe luzea helburu jartzea. Bai, lehengo urteko 8. postua hortxe egita, hobetzea izango zen helburutako bat, baina helburu nagusia azken ondo entrenatzea, jendea gustu egotea eta azken horiek lortutan uste besteare akompainatuko egula. Azken urteotan beti lehenengo ekipon, gazte zosauta eta etxeko Tolosaldeako jendea zosauta da. Lehen esan eten bezala, jende gaztea da eta ikustea, gaztetatik lana ondo egiten nahi dela arrobitikan, ze geroz da gazteo iristen nahi dela lehenengo ekipoa, eta generalen hemen Tolosalden uste neska maila oso ona dela eta pixkana gaztengoa zela, pixkanaka, baina hobetzen di joala notatzen. Liga asteburuan hasiko da, nola ikusten duzu liga hori, zein zango dirazuen aurkari zuzenak? Goendik hasi arte beti izatea pixkat, inkognita pixkat, ze ekipo asko aldatzea urtatetik bestea, eta orduan ezakizu, ze ekipokin aurkituko gehan. Baina, lehenengo partida hoxe, Hernanin kontra, zaila izango dugu, beti zaila izatea, eta hoxe, pixkat, espektatiba hortxe, nolako ekipo izango diren, eta asteak aurren joazten naine, ikusiko dugu abertzen izango diren, onun izango den. Abuztu hasieran hasi ginen aurre denboraldiakin eta egunerokotasuna lana nabaritzen joan da, gero parti batzure bai imiteu eta pixkanaka eta aia astontan ligazte dugu eta guk. Guain arte, lehenko urtean 3 utzi zuen eta urtean gazte asko dira, behaien konfiatze dugu eta ekipo oso bateratu haukau denak oso ondo matea eta gogokin eta denak ilusiokin. Helbura azken finen mantentza da Euskal Ligan, baina albadeu gorago lehenengo postutan helbura hori da horretea eta aurten lortze deun lehenko urteko demoraldia eta edo begoa saiatzea egiten.